ditugu. SL eremu soziolinguistikoa eta STM eremu zientifiko-matematikoa. Aurten, hainbat ikasle ditugu. Eta honetan, STM gure baratzearekin loturiko proiektu bat egin du. Gure eskolan baratzeak eraunal bat ditu. Eta ikaslak arduratzen gara hauek zaintzen. Astean behin, baratzera jaisten gara, bertan lan egiteko. Proiektu honetan baratzaztetu dugu. Fruituak eta baratzeak landatzeko. Horretarako neurketak egin ditugu eta baratzaren diseinua prestatu dugu. Orain, pausuz zer egin dugun azalduko dizuegu. Lehenengo baratzea neurtu ditugu. 7 baratz daude, bakoitza distantzia desberdin batekin. Beste hainbat gauza ere neurtu ditugu. Zatozte gurekin proiektua ikustera! Baratza oso handia denez, eskala erabili dugu. Airu horri baten plano marraztu dugu. Planoan geratzen zen tokian zer jarri erabaki dugu, negutegia, oilategia edo belar artifiziala. Zer landatuko dugun erabaki dugu eta landaren arteko distantziak kontuan hartu ditugu. Behar ditugun landaren zerrenda egin dugu. Eta azkenik gure baratzako maketak egin ditugu. Hemen ikusi dezakegu gure lan guztiaren emaitza. Talde bakoitzak baratza bat diseinatu du, landareak eta espazioak ondo pentsatuta. Ikasi dugu neurketak egiten, planoak marrazten eta baratza nola antolatu behar den. Gainera, gure ideiak praktikan jartzen ikasi dugu. Hau izan da gure proiektua, espero dugu gustatu izana. Eskerrik asko!